0-3 ziklari dagokionez, pasaden urriaren 20an publifikazioa eskatzeko agerraldia egin genuen. Orain, urgentziazko bilera bat eskatu diogu, formalki Hezkuntza Departamentuari. Bestalde, Iruñeko haurreskoletako egoera salatzeko pasaden urriaren 29an elkarretaratzea eta prentsaurrekoa egin genuen. Eskola mistoen kontrako jarrera eta plantilla organikotik lanaldi partzialak desagertzea argi adierazi genuen. Lanaldi osoak eta kontratu duinak lehenetsiz. Ikastoletan 2020tik lan hitzarmena berritu gabe dugu. Urtebeteko negoziaketaren ondoren, ez dugu aurrera pausurik ikusi nieren aldetik. Labek lan hitzarmen berri bat lortzeko borrokan jarraituko du. Irakaskuntza publikoko lanbide heziketan hilabete osoan zehar eta ikastetxe guztietan egindako batzarren ondoren eta Hezkuntza Departamentuak irakasleen aldarrikapenak beteko ez dituela ikusita, azaroaren 3, 4 eta 5ean lanbide heziketako greba deialdia berresten dugu. Kaleak hartzeko deia egiten dugu, Jimeno gure hitza entzun dezan. Azkenik, pasaden urriaren 8an Jimeno kanpora kanpaina aurkeztu genuen 100 labkiderekin batera. Argi utzi genuen kalitatezko hezkuntza lortzeko Jimeno kontseilaria bere kargutik kentzea beharrezkoa dela.